Bikote hasi berria zarete. Jatetxe batera joan zarete, erdi ezkutuan inork ikus etzaitzaten. Ezaguna besterik ez dago. Jo, oiek dira zure aita eta ama, bisigua irensten badaukat bailana. Ta haiekin dagona ez alda amama, laizzer telebistan da gure harremana. Ta hiru bikote oi ere badauzkat hor, hain ligoia zinenik enekien igor. Uste altzen dun etzela zure aurretik inor, lasai exen kuadrilla oraintxe baitator. Eta agian dauzkat zuk baino gehiago, zu jeloskor zaudetan ni zalantzan nago. Orduan ardoari obeman bitrago, eta ateratzea beste hiru ardo. Kontxo zerbitzaria hau ere nireksa, horrexegatik dauka zerbitzeko presa. Oraindik izango da 11 sorpresa, hortatik libratzea ez dago erreza. Jotan ere kuadrilla sartu da atetik, zeuk esango zenien arrotzeagatik. Zuk erakutsi nahian neukala badakit, sorpresa hartuko dute bai gaurkoagatik. Hainbeste zagunekin nago urduritzen, baina segitzen duzu mundua txunditzen. Beste zereko zera hasi zait larritzen, gaur egingo dugunik ez zait iruditzen. Agian komunera joan behar genuke, Ontxori ezateko zaikasik 2 urte. Han norbait zaidugula badakizuzuke, ea berotzen garen larrialdi ontruke, ta barruan geratu atea itxita. Gauza honik ez baita ona iritsita, bihar kontatzeko ere da kontu polita. Hurrengoan etxean jar dezagun zita.